Today I'm going to show you the seasons in Basque. Okay. Urtaroak, seasons. Urtaroa, season. Udaberria, martxoa, apirila, maiatza, ekaina, martxoa, apirila, maiatza, ekaina, martxoa, apirila, apirila, ekaina, ekaina, maiatza, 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 uda, ekaina, uztaila, abuztua, iraia, uda, ekaina, uztaila, abuztua, iraia, ekaina, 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 uztaila, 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 abuztua, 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 iraia, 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 udazkena, iraia, urria, azaroa, iraia, urria, azaroa, udazkena, iraia, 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 urria, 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 azaroa, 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 negua, azaroa, abendua, urtarria, otsaila, martxoa, negua, azaroa, abendua, urtarria, otsaila, martxoa, azaroa, azaroa, abendua, abendua, urtarria, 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 otsaila, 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 martxoa, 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 urtarria, otsaila, martxoa, apirila, maiatza, ekaina, uztaila, abuztua, iraila, urria, azaroa, abendua, urtarria, otsaila, martxoa, apirila, maiatza, ekaina, uztaila, abuztua, iraila, urria, azaroa, abendua, udaberria, martxoa, apirila, maiatza, ekaina, udaberria, uda, ekaina, uztaila, abuztua, iraila, uda, udazkena, iraila, urria, azaroa, udazkena, negua, azaroa, abendua, urtarria, otsaila, martxoa, negua. Eskerrik asko, thanks.